Podumera igotzen direnak ditugu izartzat, errekorrak gainditzen dituztenak, mugarri berriak ezartzen dituztenak, irabazleak. Baina badira bestelako irabazle batzuk, bizitzaren oztopoak gainditzen dituztenak, hori ezariko gara gaurkoan. Beren lurraldeak utzitako errefuxiatuak izango dira urtengo jokoetan. Siriako eta Sudango gerratik ihes egindakoa daude, Eritreako askatasun faltatik, Irandik edo Venezuelatik. Guztira 29 izango dira munduan dauden 82 milioitik gorako errefuxiatuen ordezkariak. Bandera zuriaren pean lehiatuko dira. Horri zurian idatziko duen beste kirolari bat Loral Hubbard izango da. Historia egingo du. Olimpiar jokoetan lehiatu den lehen atleta transgeneroa izango da. Alterofilia modalitatean egituko da. Beste Enza Marintzeko asmotan gose greba egin du Andrei Krasank atletak. Bielorrusiako egoera salatzeko eta Alexander Lukasenkoren erregimenean dauden preso politikoei babesa adierazteko. Joko Olimpikoetan zilarrezko domina eskuratutako atleta talde nazionaletik kanpo gelditu zen 2020ko hauteskundeetan gobernuaren kontrako protestak babesteagatik. Argia bilatzeagatik itzalean gelditu behar izan du beraz Krasankak. Izango dira itzaletik argitara bidea ingo dutenak ere, ziur.